urte desagertu ohartzen dira zerbait garrantzi galdu zutela propio bakarra eta naiz eta ez jakin nolabaiteko tristura edo nolabaiteko galera sentimendua batez ere espresatzen den kontakizunen bidez, ziren amonaren amonak hitz egiten zuen edo olako aztarnarik gelditzen jote den. Ni ez naiz gai honetan espertoa, baina kontatuko dizut dakidana ez. Nik ulertzen dut herri bezala lehenkak nahiko esna daudela. Nahiko kontzientiak direla, zer diren, no diren. Eta zer duten beren nortasun horretan. Bai identitate mailan, ez? Eta baita politikoki ere. Badakigu borroka politiko bat daukatela beren eskubideak defenditzeko eta horretan badakigu konpromiso handia dagoela. Hombre, leku guztietan bezala izango da, batzuk konprometitu gojoak, batzuk ez, batzuk paso egiten dutenak eta batzuk kontrakoak egongo dira, seguru, hori beti izaten da horrela, baina konpromiso badago da, hori badakigu, horren berri badaukagu. Eta notizietan ateratzen da. Eta hizkuntzaren kontzientzia neurri batean badute lehenka zela beren hizkuntza. Baina konpromiso fuerte hori, politiko hori, ia noraino zabaldu den hizkuntza jasotzeko, gaur egun ez nago seguru, baina hori izango izateke bere eskurapen prozesu haren gai pendiente bat, ez? Hau da, kontzientzia linguistikoa landu egiten da, denborarekin, ez? Baina uste dut hori mugimendu guztietan horrela izan dela, euskararen diren adibidez, ez? Gaur egun dagoen, euskaldunen artean, euskaldunen artean dagoen hizkuntza kontzientzia gaur egun desberdina da, orain dela egunetekoarekin konparatuta ez da. Eta asko landu egin da hori, baina horrek ez du esan nahi duela eguneteko euskaldunek etzekitela beren nortasunaz eta identitateaz, eta arrazo politikoa ez ere bai. Baina uste dut, hizkuntzak daukan zentralitatea kontzientzia orokor horretan aldatu dela, ez? Ulertzen dirazu? Orduan, nik ulertzen dut hor daudela. Eta gaur egun badagoela kontzientzia, badagoela konpromisoa, eta badago hizkuntzari buruzko kontzientziare bai, baina ez dakitzen noraino dagoen hizkuntzaren aldeko konpromisoa. Oraindik. Horrela susmatzen du lan. Eta logiko iruditzen zait horrela ezatea. Mikro nahi du beste norbetek? Galdetu nahi nizun, berez urte honetan, azken aldian bururatzen nahi zaren ekimena oso berezia da, ez? Hizkuntza berreraikitzea eta berpiztea oso zaila, oso konplexua da. Eta jakin nahi nuen, ea zein izan den zure inguruan jaso duzun erantzuna, bai hizkuntzalarien aldetik, bai lagunen aldetik, bai El Salvador eta Honduraseko lagunen aldetik, eta bar. Ja. Bueno,
badaukat mundu akademikoan hasiko naiz, ez? Badago irakasle bat Estatu Batuetako Unibertsitatean pertsonalki ezagutzen dudana, bera oso ezaguna da eta oso errespetatua. Bere alorrean eta bere alorra da Ego Amerikako edo Amerika Latineko hizkuntza indigenen berreskurapena. Eta areago bere lehenengo lanetako bat izan zen nahuat hizkuntzarekin eta baita ere lenka hizkuntzarekin. Orduan, duela urte bete edo nire lankide bati Hondurazko horrek galdetu zionean ea posible izango ditzateken zerbait egitea ala zailegia den lenkarekin. Janek, hori da nire lankidea, Janek galdera hori niri prestatu zidan erantzuteko. Nik erantzun bat idatzi nuen esanez nire ustez oso zarek zel. Baina, hori azalduz pixka bat. Baina gero esan nuen, nire erantzun hori konpartitu nahi nuke aipatu dudan irakasle handi horrekin. Lyle Campbell du izena. Berari, bilai nahi niokela, galderak nire erantzuna ikusteko berak zer pentsatzen duen. Eta Campbellek erantzun zuen eta esan zuen. Ados nago badanekin oso zaila dela. Baina pentsatzen dut, inok zer egiteko modua baldin badauka alan dela. Igual horrela lagundu zidan pixka bat erabakiatzen. Baina hori izan zen erantzun bat, eta gero lanean hasi nintzenean, eta baita ere berari bidali nion nire emaitza batzuk hau bere laiketan mailan, ez? Eta orduan bere erantzuna oraingoan izan zen. Aritutat nago zenbat egin dezun, ez nuen uste hain urruti iritsiko zinenik. Eta, hori izan da erantzun hon bat. Hemen Euskal Herrian, lehen aipatu dut, uste dut ez. Euskaltzandiko pertsona batzuekin elkartzen naiz noizbenka batzorde batean dago, gramatika batzordean, eta noizbenka ikusten ditut eta azken bilera parean kontatu diet batzuei zer egiten nahi naizen lenkarekin. Bi pertsona bat ezberdin, engela honetan dauden batzuk segurasko jakingo duketen nortzuk dira. Unibertsitateko irakasle ezaguna Euskal Filologia munduan. Eta Euskaltzandia. Eta biek eta independientekin. Entzun zuten dian dena esanz. Entzun horrela esan. Hori zinezkoa da. Ez dute sinisten hori egin daitekenik. Eta hori da eskema hori da. Hori da eta kanun eskema. Claro, nik pentsatu dugu, zuk esaten duzu ezin izkoa da, baina a priori. Ez ez ikusi nire lan. Nesaten da naiz, hau egiten nahi naiz, zela, eta zu esaten nahi zela, egiten nahi zarena, ezin izkoa da. Orduan, hori izango da erantzunen, ez ez gor bat ez. Baina ez nezarritzen. Ez nahi zarritzen. Badaki horrela pentsatzen duela jendeak, eta nik ere neuri batian hori pentsatzen duen. Gertatzen dena da, errotu behar nahi zela. Eta bez eta pentsatu ez dela egin, kapaz naiz esateko, saiatuko naiz. Ni horrelako zazetan sartzen naiz, egin dara kontu. Eta, ezagit hori erantzuna da. Ordu bat da urrengo fasera pasatzeko? Azken galderaren bat badago?
bestela aurrera joko dugu. Ez? Aurrera. Bueno, azken txampa. Hizkuntza ikastaroa, oso laburra izango da, ez dagoa dako denborarik, noski sakontze bat nire asko gustateko dizaira, neka osoa zua irakastea, baina 10 minutu ditut. Orduan, hemen bost esaldi hauekin hasiko gira ideia bat okitzeko. Orduan, lehenengoa da xedakan, horrek esan nahi du, ondo hau zaude, hau, parentesien artean anekdota. Hasi nintzenean ematen nire lehenengo ikaskaiak, mikroglota taldean, gramatikari buruz, eta orduan, haiek izan zaten, hau oso ondo dago, batia, bota zaitzu erakastea nola agurtzen den. Bueno, eskaira logikoa iruditzen zain. Arazoa da, gure korpusian, inok ez duela horrela modu normal batean agurtzen. Osea, ez dago kaixorik korpusian. Ez dago kaixo, ez dago egunon. Orduan, egin beharko dugu eta zerbait asmatu, edo nola egingo dugu. Eta ez nuen egin nahi zerbait oso asmatua, nola betzarteko, eta ez nuen egin nahi kalko utz bat, espainoletik kuestionatu gabe.